Nor izan zen Simon Gandarias? Simon Gandarias Ibarrangeluko mutil bat izan zen, Ibarrangeluko Biderdi baserrian jaiotako mutil bat. Eta beste asko bezala, oso gazte Estatu Batuetara joan zen. Misterio bada, Bilbon ja ireutza industriala zala eta lana zegoela, zerratik joaten zen jendea artzain lan txar batera Ameriketan, ezta. Bera, Utah, Idaho, California, Nevada eta Oregon estatuetan bizi izan zuen, bere bizitza. Eta orduan, Ameriketan bakarrik egon zen emigrantea izan zen, naiz eta emaztea izan, eta ume bat elantxoben utzita. Eta artzaine moduan egin zuen lan lehenengo, gero obrero izan zen, eta azkenik tabernari. Baina, hau nahiko normaltzat joko dugu edozein hainbeste joan ziren bezala, edo artzain, edo lanean. Emigrante artzain baten bizitza tipikoa, ezta? Beste asko joan ziren, inguru horietatik, ezta? Ibarrangelu, Ea, Munitibar, Spaster, Markina, horietako bat izan zen. Baina, Simon Gandariasek bazuen beste zaletasun esoiko bat. Bertsoak idatzi egiten zituen eta lagunen artean banatu. Horregaitik gaur egun bere bertsoak ditugu gure eskuetan. Berak ez zuen ahaztu ez bere aberria, ez bere familia, ez bere lagunak, eta hor bota zuen bere bizitzaren parte hori, ez bere zaletasuna eta bere afizio hori. Bueltatu izan, 59 ja gaixorik, eta elantxoben hil zen, ezta? Bertsoena beste historia bada, ezta? Badirudi bertsoak egiten zituela, eta luzaroan ez da identifikatu bera zara hainbat bertsoren autorea. De la Sota familiaren bitartez, Joseba hasi zen etxe hortan edo familia horrek emandako paperetan gauzak ikertzen, eta ikerketa horretan agertu zen 1939ko eskuizkribu bat, Manuel de la Sotak idatzia Un viaje a Idaho tituluarekin. Bertsoen autorea, bertso askoren autorea zera aurkitu genuen Manu Sotaren eskuizkribu bat topatu genuenean. 1918an Manu Sota eta gerra denboran Euskal Gobernuko batzuk egon ziren Boizen, eta sasoi horretan Boizeko prentsan agertu ziren bertsoak, eta Manu Sotak egunkari moduko bat idatzi zuen, ezta? Eta egunkari hori galduta egonda, eta duela 2 urte aurkitu genuen, eta abenduko 1918ko abenduko egun batean Manu Sotak apuntatzen dau, ezautu duela Simon Gandarias, San Gandarias, eta bertsoak egiten dituela, eta transkribitzen ditu diarioan, 6 edo 7 bertso, abesti edo dena delakoa, ezta? Testu horretan, eta eskuizkribu horretan agertzen da Simon edo Sam Gandariasen izena. Hainbat estatuetan bizi izan zenez, agertzen zen leku desberdinetan bere bertsoak. Eta hortik tiraka, agertu dira 12 abesti, 12 bertso sorta, eta beste pare bat bertso solte. Eta orduan hortik, hor ja identifikatuta dagoen ez bertsoen autorea, hasi ginen bilatzen. Pare bat, sauna ziren,
bereziki We Are Planting Here, inglesa eta euskera nazten duen abesti hori ezaguna zen, Oskorrik kantatzen du, adibidez, edo Peiremans taldeak, Gorka Urbizuk eta kantatzen dute testu hori. Zeruko argiak iluntzen ziran, geure begien aurrian. Da, apurka joan gara, osatzen bere kantutegia, ezta? Bere kantu batzuk. Nire ustez, berak gehiago egingo zituen, baina, topatu ditugu, bestakit 14-15 abesti, ezta? Danak ez dira guztira agertzen, batzuetan bertso batzuk falta dira, baina hori da agertu dana ikerketa honetan. Eta guk egin duguna da, hori, bertso honekin, musika jarri bertso bakoitzari, errespetatuz bertso bakoitza dekonikutua, batzuk umoretsuagoak, beste batzuk unkigarriagoak, baina horren pauta jarraituz egin dugu lan hori. Musikaren sorkuntzan, argi aukin genuen pizkat, gure hainbat eta hainbat bidai egin dugu zenez Estatu Batuetara, hango musika bebai basamen bertsoen barruan integratzea, ez? Orduan, estilo hori amoldatu dugu, bertsoen bebai, euren kontesture, eta hona sortu dugu. Literaturan oso importantea da kolaborazioa. Inok ez du egiten gauza bat bakarrik, ezta? Musikari buruz, esan beharra dago guretzako proiektu zoragarri bat izan dela. Guretzako proiektu hau erabat berria da. Guk egiten dugun musika olain, arte egin izan dugun musika dantza eragiteko izan da, eta kontzertu honetan jentea eserita dago, proiekzio batzuk ikusiko dituzten bitartean, eta gu abesten, beste motatako kontzertu bat, orain arte egin dugun beste motatako kontzertu bat izan da. Liburu argitaratu da, baina liburua ere utzik, liburua ez da ezer. Segiduan desagertzen da, edo sartzen da bibliotekan. Bibliotekak dira normalean kanposantuak bezala, ez da, liburuen kanposantuak, eta liburua desagertu egiten dira. Josebak esaterakoan posibilitatea zegoela holako lan bat egiteko, eta zergatia da, batez ere guk harreman oso estua eta oso zuzena daukagulako euskal diasporarekin, batez be Estatu Batuetako euskal komunitatearekin. Bertako historiak eta bertako jentea ezagutzeko aukera handia izan dugu. Orduan, gure aportazioa hortik animatu da gehiago, ez? Gure historia moduko hartu dugulako, ez? Gure historialez hartu dugulako material hau. Orduan, guk hainbat eta hainbat olako historio bertan entzundakoak gara, eta guretzako, lehen esan duen, oso ilusio handiz hartu dugun proiektu bat izan da, eta kariño handiz egin dugun lan bat izan da. Montatu duten espektakula nahiko impresionantea da, ikusten da, bizibilizatzen da, Simonen bizitza Estatu Batuetan, eta sormen bertsogintza hori, ez da? Da, lehengo gunean, jendea oso pozik urten zen, unkituta, eta hori da gune duguna, bebai. Jenteari gure musika heltzea eta historia. Hartartzortik jarraituz, gupe egin duguna da, hori, abesti honek nahi duguz, herriaren zati izateko, eta hango eta hemengo euskalduna pizkat posteko asmoz. Artearen, edo literaturaren, edo bertsogintzaren gauza kolektibo hori indartzea, ez da.